Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Gaur apirilak 18 dugu asteartea, egun ezagun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu saioan, lehenik eta behin psikologia kontuak izanen ditugu Joanes Lameriñas psikologia ikaslearekin, nerabezaroan sexualitatearen inguruko gaia landuko dugu berarekin. Ondoren, gaurkoan atortxurrok jaialdia izanen dugu, musika jaialdi erraldoia 20. edizioa Lakuntzan ospatu eginen da, eta bertako antolatzaile batekin izanen gara Aitor Agirrezabal ekin. Eta bukatzeko zaratak tartean gaurkoan, Ezkabai ikastetxeko gurasoekin hitz egiteko aukera izanen dugu, izan ere laugarren lerro baten inguruko aldarrikapenak azalduko dizkigute. Hori baino lehenago egunero bezala, ikus ditzagun eguneko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriarekin. Arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun titularrak. Eta titularrekin hasteko tuteran izandako ezbeharra hizpide dugu gaurkoan. Auto batek aingeruaren egunetik bueltan zetozen gazte batzuk harrapatu zituen gidariak positibo eman du droga proban. Bertzalde etxerik gabeko emakumezko bat hilda Iruñeko Sarasate paselekuko kutxazain automatiko batean. Foruzaingoari da horixe ikertzen. Bertzalde Maria Solana Hezkuntza Kontseiari berriak Jose Luis Mendozaren bidea jarraituko duela jakinarazi du kargu hartze ekitaldian. Baimendu dute azkenik Belate eta Almandozko tunelak eraberritzeko proiektuaren aurreko azterlan geoteknikoaren kontratazioa. Eta Iruñan pasaden martxoaren 11an izandako istiluak terrorismo delitua ez dela esan du Nafarroako auzitegiak. Gerra zibilean erail zituzten 3.500 nafarrak omendu dituzte Iruñan, eta kiroletan Osasuna galtzaile atera da berriro ere Vicente Calderonen Atletico Madrilen aurka, eta Osasunarekin jarraituz hauteskundeak urrian egingo direla erabaki dute bazkideek. Eskerrik asko Aitziber Iturria, orain eguneko egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, Diario Navarra egunkaria lehenik eta behin. Lerroburu nagusiak hauxe dio, Nafarroan bizi testamentuak azitzen jarraitzen du eta 4.427 formalki egin dira dagoeneko. Dokumentua egiten dutenen 74%a emakumezkoak dira eta azkeneko 3 urtetan erdia baino gehiago aurkeztu egin dira. Bestalde gaurko eguneko irudia argazki nagusia tutera dugu, haserrea eta mina tuteran pertsona talde bat harrapatu zituen gidariak kokainan positibo eman zuen eta aurrekariak zituen. Eta beste bi albiste nabarmenduko ditugu azalari dagokionez, batetik Nafarroan 3 liburu baino gehiago argitaratzen dira eguneko, eta bukatzeko aste santuan Iruñeko hotelak 100% beteta egon dira. Diario Noticias egunkariarekin aurrera eginez, lerroburu nagusiak hauxe dio, Nafarroak lidergotza dauka enpresen sorreran, Espainian berriz behera egin du honek. Lehen 3 hilekoan 278 sozietate sortu ziren Nafarroan. Gaurko argazki nagusia, nola ez, aste santuko oporrak ditugu, itzulera jendetsua eta lasaia, trafiko handia eta trenak gainezka egon dira. Hortxe argazki nagusian Iruñeko tren geltokia ikusi dezakegu, eta bukatzeko beste albiste bat nabarmenduko dugu, 5 milioi euroko ondarea deklaratu zuten 2016an 243 nafarrek. Eta bestelako gai batzuk gaurko gara egunkariko azaleko protagonista nagusi, lerroburu nagusiak hauxe dio, salaketek eta bereizketak Erdoganen bidea zaildu dute. Hurrengo hauteskundeetan 150% beharko dute, albiste txarra izan da kurduentzat. Gaurko argazkiko protagonista hortxe ikusi ditzakogu, lerroburu nagusiak hauxe dio, Gernika-Baiona Gernika jarraitzen duen borroka. Kalera kaleraren ekimena
dute gaurko protagonista nagusi Gara egunkariko azalean, argazkian ekitaldiaren irudia ikusi ezakegu. Eta bukatzeko, kultura kontuak, artxipielagoa, luxuzko lantaldea Euskal Kantutegia berreskuratzeko. Eta aurrera egin dezagun gaurko berri egunkariko azalarekin. Gaurko protagonista nagusi eta elkarrizketatua Jean Noel Etxeberri Itxetx bakearen artisaua dugu, hortxe ikusi dezakegu argazki nagusien eta bere adierazpenek hauxe diote, orain galdera da etorkizunari begira nola kapitalizatu gertatutako dena. Bestalde, erdialdean lerroburu nagusi batean ere, Erdoganen garaipenaren itzalak azaleratu dituzte oposizioak eta begiraleek. Erdoganek garaipen estua lortu du Turkian, sistema presidenzialista ezartzeko 51,2%, emaitzak inpugnatu ditu CHP oposizioko alderdi nagusiak eta prozesua ez dela zinez demokratikoa izan ohartarazi dute eslako begiraleek. Zalantzazko 2,5 milioi boto daude. Beko argazki batekin amaituko dugu, solasaldirako patxada saran, izan ere idazleen biltzarra ospatu dute. Eta bukatzeko azaleko bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik gose greba hasi dute 1.600 preso palestinari inguruk eskubide eske. Eta bukatzeko Carlos Eslepoi hilda frankismoaren kontrako kereilaren bultzatzailea. Abokatu argentinarra izan zen, frankismoko krimenen aurka Argentinan abiatutako auzibidea eta testua landu zituenetako bat. Giza eskubideen aldeko ekintzailea izan da. Eta bukatzeko Euskal Herri Irratiko lagunen agerkariari dagokionez, lau albiste nabarmentzekoak, batetik etxegabe bat hil eginda Iruñean, bestalde azken hamarkadako aste santurik onena egin dute kanpinek eta horren inguruko datu gehiago ematen dituzte, bestalde gurean.eus agerkariaren inguruko albiste bat ageri zaigu, proiektu estrategikoak obrak hiritarren gainetik, informazio gehiago barrualdean, eta bukatzeko San Cristobal espetxetik 1928an ihes egindako 7 lagunen gorpuzkinak aurkitu dituzte Burutengo hobian. Apirilak 18 dugu gaurkoan asteartea, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñarrian. Iruñarekin hasteko udalak Renove Salesianas zaharrak berri prozesua ireki du herritarrek parte hartu dezaten. Maria Auxiliadora ikastetxaren erabilera eta espazio berriak, bisita gidatuak, postontziak eta lantegi partizipatiboak izango dira proposamenak jasotzeko ekainaren 10 arte eta ondoren kudeaketa eredua diseinatuko da. Bestalde, Iruñeko Aldezarreko elkarteak udaberrirako kanpaina abian jarri du udalaren laguntzarekin batera saltokien inguruko ekimenak egingo dituzte. Eta martxoaren 31an gertatutako eraso homofoboa egotzita, 2 adin txikiko daude, lesio eta gorrota delituak egotzi dizkiete biei. Iruña alde batera utzita joan gaitezen asteartero bezala Berriobeitia aldera, maiatza eta ekaina bitarteko agenda argitaratu dute Berriobeitiko udalean, kultura ekimen zabala eskainiko dute, egitarau guztia udal web orrialdean daukazue. Eta bestalde apirilaren 18tik 21 batera, bi data hauek barne liburutegia itxita egongo da. Eta liburu kontuekin aurrera eginez, Berriobeitin mugikortasun eta irisgarritasun arazoak dituzten pertsonei liburutegi publikoaren zerbitzua errazte aldera, etxean materiala jasotzeko mailegu zerbitzua ematen hasiko da liburutegia. Materiala udal langileek banatu eta bilduko dute, asteazkenetan goizeko 10:00 11:00 bitartean. Berriobeiti alde batera utzita joan gaitezen jarraian Berriozar aldera, Berriozar 1000 kolorez margotuko dute datorren apirilaren 30ean, nahi duten artistek parte hartu ahalko dute, aurretik izena eman da. Izen emateko epea apirilaren 30ean bukatuko da, goizeko 11:00.
Eta bestalde Berriozarko udaleko aurreskolako hezitzaileen deialdiari dagokionez, onartuen behin-behineko zerrenda argitaratu dute, hezitzaileen azterketa 2017ko maiatzaren 20an izanen da goizeko 10etan Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Eta bestalde euskarazko udalekuei begira, informazio eta diru laguntzak eskainiko dituzte Berriozarko udalean, irailean zabalik egonen den deialdi baten bidez jaso ahalko dira laguntzak. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko 2017ko zerga kaleratu da, ordainagiriak ibilgailuen pertsona titularren bizilekuetara bidaliko dira. Borondatezko ordainketaren azken eguna 2017ko maiatzaren 4ean izango da. Magazinaren lehen zatia alde batera utzita, orain elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu. Lehenago esan dizugu moduan gaurkoan bi elkarrizketatu, lehenik eta behin psikologia kontuak. Horretarako psikologia ikasle batekin izanen gara, Joanes Lamerinasekin, nerabezaroko sexualitatearen inguruko gaia landuko dugu gaurkoan. Eta ondoren musika jaialdi baten inguruko elkarrizketa, Atortxuko 20. edizioa aurten ospatu eginen da uztailean Lakuntzan, eta bertako antolatzaile batekin hitz egiteko aukera izanen dugu gaurkoan, Aitor Agirrezabalekin izanen gara. Bukatzeko zaratak tartean, Ezkaba ikastetxe aldera joanen gara, eta gurasoekin hitz eginen dugu izan ere 4. lerro baten inguruko aldarrikapenak azalduko dizkigute.